Linguatek adimen artifiziala proiektua aurkeztu du Elujarrek hizkuntza eredu sortzaile berriak aplikatuz aurrera pausoak emateko euskararen, aragoieraren, katalanaren eta okzitaniraren digitalizazio eta adimen artifizialean. Mugazkaindiko azpiegitura linguistikoak sortuz. Helburua eleaniztasuna bultzatzea lurraldeen arteko muga linguistikoak hautsiz. Linguatek IA proiektuan egingo duguna elkarlana sustatu, hizkuntza gutxiagotuekin lan egin, eta saiatuko gara muga linguistiko hori edo eleaniztasuna sustatuz muga linguistikoak murriztu. Testuak ahoz gora entzuteko aukera emango duten teknologia garatzeko, edo ahots bidez komunikatzeko eta hori testura pasatzeko. Adibidez nik euskaraz hitz egiten dudan bitartean, beste norbaitek irakur dezala testu hori okzitanoz, adibidez, eta landuko ditugun hizkuntzak mugakoak direnez, iruditzen zaigu horrek elkarlanerako nahiko arrazoi ematen digula. Adimen artifizialeko ikerketa eta garapena baliabide gutxi dituzten Pirinioetako hizkuntzetarako baliatzea da xedea. Hainbat hizkuntza bikoterako itzultzaileak sortuko ditugu. Batzuk badaude dagoeneko, hobetu egingo ditugu, eta beste batzuk sortu egingo ditugu. Eta partzuergoko sozio ezberdinen artean banatuta dago lana, bakoitza bere hizkuntzatik egin dezan lan hori, ez? Bakoitzak daki bere hizkuntzaz, eta adibidez, aranesaren inguruan ari dira orain itzultzaile automatiko bat garatzen, okzitanoak ari dira beste bi dialektorako lanean, gaskoia eta languedociera, horrela ari gara, bakoitza bere esparruan, baina gero nolabait elkartuko dugu guztia plataforma batean, webgune batean, eta saiatuko gara gizarteari dena modu bateratuan eskaintzen. Hizkuntza eredu handiak, hau da adimen artifizialeko hizkuntza sistemak askotan ez dute tokiko ezagutza, kasu honetan Euskal Herriko ezagutza egokia eta ondorioz euskal kulturara egokitzeko beharra dagoela diote, horregatik horrelako proiektuek ezinbesteko garrantzia dute. Adimen artifizial batzuk badakite euskaraz. Eta badaude sistemak, baina gu jarraitu behar dugu horiek hobetzen da ezin dugu atzean gelditu. Orduan iruditzen zait oso garrantzitsua dela halako elkarlaneko proiektuak eta batez ere esperientzia pila bat partekatzen ditugulako eta bakoitzak beretik bizi dulako eta oso garrantzitsua da geuk gero estrategiak definitualizatea eta horretan ari gara Linguateken. Iparraldeko euskara ere kontuan hartuko da proiektuan eta Baionako Iker zentroak ere hartuko du parte. Izan litzezke ahotsezko datuak, grabaketak izan litzezke idatzizko datuak, eta horrek denak elikatzen du horrelako proiektu baterako behar dena. Azkenean, hizkuntza gutxituak izanik, behar dena da alden informazio guztia ematea. Hegoaldean horrelako informazioa ziurrenik errezago lortu liteke, iparraldean, ez da hain erreza horrelako gauzak lortzea, eta orduan Ikerrek egiten duen edo egingo duen ekarpena horixe da, ez? Datu base hauek proiektuaren eskutan utzi, jarri eta proiektuak horiek erabili ditzan iparraldeko euskera eta neurri batean euskerak hor egon litezan. 3 urteko proiektua da hau eta sortzen diren baliabideak webgunean eskuragai jartzea da helburua, ikerlari, erakunde eta gizartearentzat baliagarri izan daitezen.